Guardián. Ya, la mesa de Pistacio, Arratsaldeon. Guardián. Bueno, azken momentuko arazotxoa gaindituta, gaurko zuzeneko hasiko dugu. Eguardion danori, eguardion mertxe zuri ere bai. Eta, bueno, hauteskunde kanpaina berezi baten aurrean gaude, udagiroan egingo dugun hauteskunde kanpaina batean, eta horrek ere baliabide bereziak, edo beste forma batzutan ere, hauteskunde kanpainako eduki hauek gerturatzea eskatuko digu. Eta gaurkoan, Instagram zuzenean, eramango dugu mugikor edo etxeetara. Gehiago luzatu gabe, Mertxe Aizpurua izango dugu gaur gurekin, lehenengo ni galdera eta publikotik ere animatzen zaituztegu galderak egiten. Hori esan da, EH Bildu eta baita gaur egun Espainiar Kongresuko diputatua ere bai. Eta bere ibilbide politikoan ere, ziurrenik momenturik ezagunenean egon daiteke, Espainiar Kongresuan momentu honetan EH Bilduk zabalpen handia baitauka, eta horri lotutako galderak egingo dizkiogu hauteskundetatik hiru astetara gauden momentu honetan. Eta lehenengoa hori da, zer dago jokoan hauteskunde hauetan, zer dago jokoan udan egingo den hauteskunde hauetan, eta zergatik gazteak joan bozkatzera hauteskunde hauetan. Bai, egia da, hauteskunde bereziak izango direla, batez ere udako testu inguruak nolabait baldintzatzen du ere, ba, gure eguneroko jardunak eta oporrak eta guztiek, baina bueno, hauek bereziak dira eta benetan orain asko dagoelako jokoan. Eta bueno, Euskal Herria Bildu bagatoz azkenaldi honetan ba, hainbat lorpen lortzeagatik baita hauteskundetan ere. Eta horrek ahalbidetzen digu ere, ba, beste hainbat gauza lortu ahal izatea guztion onurarako direnak, ez? Astentzioa da, mamua, hor udarak ere pixka bat nola baite gehiago auspotzen duen mamu hori, eta astentzioan ikuste ekiditu behar dugun zerbait dela, eta ne, ez dakit momentu horretako deialdia horrei ba, buelta emateko izango litzateke, ez, astentzioak eta hainbat jende, igual, ba, pentsatuko luke, ba, berdin dala bere bozka eman edo ez ematea, gauzak aterako direla, bere kabuz, eta uste, pentsatu behar dugula ez dela horrela, eta bozka ba, bakoitzak balio handiko bozka izango dela. Euskal Herria Bilduren alde emandako bozka, noski. Azken finean, astentzioak tokia ematen balin badio, beste zerbaitei da, eskuinari, da eskubidetan atzera egiteari, eta guk eramaten ditugun aldarrikapenei atzera egiteari. Hori da, atzera ez egiteko, baizik eta aurrera joan ahal izateko, bozka bakoitza garrantzi berezia du, eta horretan alegindu behar garela, uste dut ez. Ederto, abstentzioari aurre egite izango da ronketako bat, eta horrez gain, ernaitik beti errebindikatzen dugu gazteok parte hartze politiko askotarikoak egiten ditugula, eta aldi berean dei egiten diogu gazteriari parte hartze politikoarekin bizitzera, ezta? Uda honetan, izan jai herrikoietan antolatuta, edo jai herrikoiak antolatuz, izan mota diferentetako erasoei, eraso matxistei, eraso homofoboei aurre eginda, eta baita ere, hautesku. Badago hor ere, asku nagusi bat, eta da eskuin muturraren gobernu bat, eskuineko gobernu bat osatzea. Horren aurrean zein da EH Bilduren diskurtsoa? Bai, guk zerbait egiten balin badugu, gure bozka, gure aldeko bozkak zerbait egiten balin badu ere, badan, eskuinari aurre ateak jartzea eta pasorik ez ematea. Ez freno bezala egin dugu, gauden erakunde guztietan, instituzio guztietan, horren babesa gara, nola baita esateko, eskuinari frenoa jartzeko babesa gara, norbait balin bada babes hori gu gara, eta nola baita nik uste horiek artikulatu behar ditugula, ez, eta noski, gure herriaren aldeko ba, politikak eraman alizateko, eta gure izaera eta nortasuna babestu alizateko ere.
eskuinarena, eskuina etortzea PP eta Voxen arteko gobernu bat errealitate bada, beldur hori errealitate bada, aurre egiteko beta badagoela uste dut, zirrikituak badaudela, eta horrei aurre egiteko Euskal Herria Bilduren bozka da. Aber, nik adin badaukat, eta segurazki eskuinaren beldur hori, eta eskuina eta ultra eskuina batuta joango direla kontutan hartuta, ze gerora, beraien politikak berdintsuak izango dira, eta danak helburu batekin, bakar batekin joango dira, bai PP-koak izan, bai Vox-ekoak izan, da ikusten ari gara ze gertatzen den, Espainiako hainbat komunitate autonomotan gobernatzen, hasi dianian lehendabiziko pausoak nolakoak diren, dira, aniztasun sexual Laren aldeko ba, neurriak atzera botatzea, abisatu dute eta esan dute egin behar dutena gobernura iritsi ezkero izango dela Euskal Herria Bildurekin adostu diren hainbat eta hainbat lege eta hainbat ekimen atzera botako dituztela. Hori ja de partida esan duten zerbait da. Beraz, guzti horrei aurre egiteko eta baita ere, PSOEren tentaldiak eskuinari, eskuinaren alde joateko ere, egon daitezken tentaldiak moderatzeko diskurtsoa moderatzeko ere ekintzak, ba gugarela, gugarela berme hori, ba azken bost urteotan, lau urtetaro jauetan, izan garen bezala, ez, Euskal Herria Bildu kongresuan dago, erabaki horrak izan gara, eta erabakitze hori ez da izan bakarrikan lege batzuk baiezkoa ala ezezkoa ematea, baizik eta lege batzuk, lege horiek ere, hobetzeko eta neurri gehiago hartzeko, ze horretan denbora guztian sakatzen aritu gara. Ba, lege horiek ba, hobeagoak izan ditezen eta eskubide gehiago suposatu ditzaten. Horregatik, uste ez freno hori jartzeko eta nolabaiteko arresi bat ba, eusteko eta sakon gainera asentatzeko Euskal Herria Bilduren bozka horregatik da hain garrantzizkoa. Argi dago beraz, eskuin muturra gelditzea dela erronka nagusietakoa, baina horretarako, hasieran esan duzu moduan Mertxe, bozkatzera ere joan behar da, ezta? Eta abstentzioa ere gainditu behar da. Aldi berean, hasieran ere aipatu duzu, ez dela bakarrik defentsarako EH Bildu bozkatzea, ez dela bakarrik gure eskubideak defendatzeko, horrez gain aurrera egiteko, ez da? Berriro ere egiteko hauteskunde batzu direla. Eta zentzu horretan, gazteon kezken artean daude behar sozioekonomikoetako asko. Etxe bizitzarena, lan ere moarena, eta horren inguruan ere galdetu nahi dizugu. Konkretuan, etxe bizitzaren inguruan, azken hilabeteetan etxe bizitza lege berria pilpilean egonda, hainbat aurrerapen ez da, ekarri ahal izan ditu, aldi berean aurrera begira ere badaude egitekoa, eta horren inguruan galdetu nahi dizugu. Etxe bizitzan lortu diren gauzen inguruan, lortu daitezkenen inguruan, eta oroar gazteak eta eremu sozioekonomikoaren inguruan. Bai, bueno, gure jardunari esker, lege berri bat adortu zen, eta bueno, gure ekintzai esker gainera hainbat puntu oso garrantzizkoa direnak gazteentzat albideratu genitun, ez? Alde batetik, eta horla, erresumen bildu txiki bat egitearen, etxe bizitza lege honek zer suposatzen duen, eta guk sartutako neurriak zer suposatu duen, adibidez, orain arte, inmobiliariatako gastuak orain arte, ba bezeroaren kontura balin bazie joazten, orain jabearen kontura di joazten, hori da sartu genuen, espreski sartu genuen klausula bat, eta Euskal Herria Bilduk sartu zuen, bestalde batetik ere, ehuneko bira aurten urtea bukatu arte prezioak mugatzea alokairuetan, datorren urtean ehuneko hirura izango da, guri esker ere, guk sartutako hainbat ekimenei esker, eta enmendakinei esker, eta hortik aurrera, betik KPI-a ere, betik joango da, KPI-a igotzen den neurrian, baina hortik behera joan beharko du alokairuen prezioen garestitzea, nola baita esateko. Neurri asko dira, eta
neurri hauek gaineran ikuste dute eragina dutela bereziki gazteengan. Ze gaur egun alokairuen etxeetan eta horrela daudenak dira gazteak, izan ikasle, izan ba bikote batekin ba bere bizitza berria egin nahi duen pertsonentzat eta egia da etxe bizitza legearen neurri hauek ez hainbeste heldutasun baduen jendeari, baizik eta gaztei eragiten dietela, eta horregatik ba nola bai sakatu genuen gai hauetan, ez, legea negoziatzerakoan. Ikasleak esan ditut, ba imaginatu, ez, hau ez balitz horrela izango, ba tarte hau bukatzen danean, edo ikasketa bukatzen dituzunean, datorren urteako, ba, gutxien ez muga hori ez balitz egongo, ba, gauzak dauden bezala noraino igoko litzatekeen ba, etxe bizitza bat alokatzeko, ikasketak egiteko edo bizitzeko bakarrikan balin bada ere, ez. Ba, gauza guzti horiek albidetu ditugu, baita ere lan erreformarekin ere ba, ezezko eman genien, ze ikusten genuen hain ba, gauza gaizki zeudela eta nik uste denborak erakusten duela, arrazoia genuela, ze bueno, badago horrelako hildo bat daukaguna beti, ez, eta da gauzak hobeago egin badaitezke zergatikan ez egin, ez, neurtu behar duzu eta momentu horretan ikusten zena zen lan erreforma horri gauzak gehitu behar zaizkiela, bestela alperrikako saio bat izango zela eta gauzak hobeto egin daitezkenean eta horretarako bazegoen ba, hango oinarri bat eta legea ateratzeko, hobeto ateratzeko aukera bazegoen. Ez zuten nahi izan, plegatu egin ziren, ba, nolabai patronalak eskatzen zuenari, eta gaur egun oraindik eta naiz eta lan erreforma horrek gauza batzuk, ba, hobetu ditun, ba, gazten esparruan, ba, prekaritatea mantentzen da, ze, eta errealitatea hori da, ez, bale, lan postu horiek, finko estinkoak diren horiek azkenean prekarietate batetara eta ez jakitea etorkizunean ze lana izango dezun eta nolakoa izango den zure bizitza ere horretara garama, ez. Etxe bizitza eta lan esparruan ba, baldintza txarrak edukitzea gero ondorio izugarria ditu. Ondorio asko eta asko ditu eta gero harritzen gara hemen emantzipazio tasa hain altua dagoen urte muga horiek hain altuta hain alturan egotea gertatzen dena da aukerarik ez baldin baduzu zuk zure bizitza egin ahal izateko, ba horrek baldintzatzen dizula, ez, etorkizun osoa. Horrek baldintzatu ere, baldintzatzen du ere ba ugaltasun tasa hori. Hau da, gizarte zaharkitutako gizarte batetara eramaten gaitu eta gauzak aldatzen ez badira, ba bide horretatik jarraituko dugu, ez. Beraz, garrantzia handikoak diren gauzak dira, eta, bueno, etxe bizitza legeak naiz eta guztiongan eragina edukin ikustet, ba, gazteengan duela, ba, garrantzi gehiena, eta guk horrela planteatu genuen hasieratik. Ez da, oso ondo, beraz, eskuin muturrari eskubidea defendatu edo gure ahotsa Madrilera eramateaz gain, eskubide batzuetan aurrera egiteko ere eman dezake EH Bildu indartzu batek. Ingo dugu publikotik galdera sotzera. Beraz, gogoratu nahi dugu eta animatu baita galderak egitera eta gau saiatuko gara idazten dituzuen galdera horiek jaso eta Mertxeri helarazten. Egon da pertsonaren bat aurreratu dena galdera horietan, beraz Mertxe zuzenean jotzen zuten, ezin izan dugu izena harrapatu, baina politikari guztiak berdinak direla diot. Ez dut oso ondo ulertu, zer esango nieken, nori barkatu? Politikari guztiak berdinak direla dioten pertsona horiei. Bada diskurtso bat edatuta gizartean, gazten artean ere bai, eta zer erantzungo zenieken horiei. Bai, bai egia da, edatuta dago eta nahita edatuta dagoen diskurtso bada, ez? Politikari guztiak ez gara berdinak, nik uste,
guk zerbait ona balin badugu da gure ekintzen bidez hitz egiten dugula, ez hain beste, ba diskursoak bakarrik, ez dira da diskursoak bereizten gaituena, baizik eta ekintzak ere bereizten gaituztela, ez. Politikari guztiak ez gara berdina, unoski ez, batzuk badia profesionaltasuna egin dutela, bere bizimodua egin dutela politikatik, gu ez goaz nik uste, Euskal Herria Bildun ez udaletxe txikienetan, ez haundienetan, ez kongresuan, ez beste erakundetan gaudenok, inork ez duela bere burua ikusten profesional bat bezala. Militantea gara, militantea gara herri honetan sinisten dugun einetik eta horren baitan egiten ditugu gauzak, ez? Eta gu ez goaz politikara ba faltsukeriak edo gure bakoitzaren interesak eta ez da ere Euskal Herria Bilduren interesak defendatzera, herriaren interesak defendatzera goaz, herriaren gehiengo osoarenak edo behintzat merezi duten hoien interesak defendatzera, izan feminismotik, ekologismotik, hainbat eta hainbat esparrutik, eta hori da bultzatzen gaituena, nik uste oso desberdina garela, eta ikusten dela, ez, egiteko eran, ikusten dela toki guztietan gainera, jendearekin kontatzea, eta ez pentsatzea alderdi batek badituela bere ba, bere hildoak eta horiek direla mantendu behar direla, baizik eta hemen aldatu, zerbait aldatu behar balin bada jendearekin egin behar da, eta nik uste hori ere oso ondo sartuta daukagula ez guztiok, eta uste dut, daukagun sinisgarritasun hori hortik handatorrela ere ez. Eta gero, herritarrak izatea, eta herrikoak izatea. Nik hori askotan esaten dut, ez gara pertsona arraro batzuk, ez dakit nun gaudenak, Euskal Herria Bilduko militante eta ordezkari bakoitza herrikoa da, herrian bizi da, beraien artean bizi da, osea herritarren artean bizi gara, eta horrek ere eramaten digu, ba, nola baiteko, ba, ez dakit, amildegi hori ez egotea, hainbeste politika konbentzionalean egoten den amildegi hori, ez, beraiek egiten dute, beraien kabuz jendarekin kontatu gabe, eta askotan, beste bizimodu paralelo batean bizi dira, eta hori nabaria da beste alderdiekin hitz egiten duzunean, ez. Orduan guzti horrek nik uste dut identifikatzen gaituela, eta uste dut gure nolabait esateko aurkezten kartarik onena, egiten duguna dela eta gero ere askotan esaten dugun hori, ez bat gatozela esaten duguna eta egiten duguna bat datozela beti, eta hori naiz eta oso logikoa iruditu, ez da inlogikoa izaten, ez da inbestetan gertatzen, ez? Orduan, bueno, guzti horrek nik uste dute, eramaten gaitula esatea, eta batez ere ez esatea ez dugu esan beharrik ere, nik uste jendea horretaz konturatzen dela, ez garela berdina. Oso ondo, eta gogoratu nahiko genuke galderak idatzi alditu zuela eta galdera horiek erantzungo, galdera horiek helaraziko dizkiogula Mertxeri berak erantzuna emateko, beraz, animatzea. Bitartean, harrapatutako beste galdera bat botako dugu, zeintzuk dira urrengo urteetan egon daitezken eszenatokiak Espainiako politikagintzan eta EH Bildu zer paper jokatuko du egoera ezberdin horretan. Eta bigarren galdera bat ere botako dugu, gero Mertxek erantzun zuk erantzun nahi duzun erara, orain idatzi berri du eraitzek, eta galdera da ea zer esango zenioken politikaz nekatuta edo naskatuta dagoen gazte bat. Bai, bueno, eszenatokiak, ba, bere hortan izango ditugu aurrean, ez? Bi eszenatoki bakarrik egon daitezke datozen hauteskundeak pasa ondoren. Bata izango litzateke gaur egun dagoen gobernuaren antzeko zerbait. Egoteko nahiko bozkak eukitzea gobernuak, gobernu espainolak, hau da PSOE, eta bigarrena litzateke PP eta Voxen arteko gobernu bat. Zago beste eszenatokirik momentu honetan. Zer eragiten duen guzti horrek, segun bata eta bakoitza den, ba, horren araberakoak izango dira gure jarrerak eta gure ekimenak, ez? Orain artekoa mantentzen balin bada, edo orain antzeko zerbait mantentzen balin bada,
ba guke orain arte egin dugunari segida bat emango diogu. Uste dugu lan ona egiteko aukera izan dugula, aprobetxatu ditugula momentu horiek eta probetxu atera diogula gauza asko hobetzeko. Herri honetan bizi ditugun gauza asko hobetzeko, eskubideetan ere urratsak eta eskubideak zabaltzeko aprobetxatu dugula eta horrek eragina duela politika transversal guztietan, ez, bai feminismoan, bai ekologismoan, legeetan markatzen diren gauza horietan, ez. Vox eta PP-ren arteko gobernua egon ez dedin, horregatik handa ere Euskal Herria Bilduri eman beharreko bozka hori, ez, gaur egun. Eta Vox eta PP-ren arteko gobernua balego, bueno, ez dakit, ikusiko dugu zer egiten dugun, baina edozein kasutan, egoera bat edo bestea ematen baldin bada, nik uste importantea dela, oso gainera, Euskal Herria Bilduk ahalik eta boto gehien eskuratu ditzan. Zergatik, egoera batean edo bestean, indartsuago egon behar dugulako, eta importantea izango delako, ahalik eta indartsuago egotea. Horrek esan nahi du, gaur egun hori traduzitzen da, ahalik eta bozka gehien edukitzea. Eta berdin, orain arteko gobernu antzeko bat egongo balitz, gu indartsuak baldin bagaude, indartsuagoak, horrek eragina izango du herriarengan, herritar guztiengan, gazteengan ere. Eta Vox eta PP-ren arteko gobernu bat baldin badago, noski garrantzitsua izango dela. Guk ere izugarrizko indarrakin kongresoan, gure herriak, gure esentzia, gure garen hori ere defendatu behar izatea. Ze orduan bai defendatu beharko dugula aldugun indar guztiarekin eta orain baino gehiago, ez? Segun eta nolakoa den erasoa horrela erantzun beharko dugu eta ez da berdina babesa ahul batekin joatea horren aurrean edo babes handi batekin, ez, herri bezala erantzun beharko dugu eta erakunde guztietatik Madrilen ere indartsu izatea garrantzizkoa izango da herri honen erantzuna ere bide horretatik eman ahal izateko. Eta bigarren galdera zen zer esango nioken politikaz nekatuta dagoen pertsona batei, gazte batei. Pues hoxe bera nahi dutela. Eskuinak zerbait nahi baldin badu da etsipena sartu gure artean, gazteen artean, gazteek pentsa dezatela honek ez dauka bueltarik eta berdin dela bere bozka nora dihoan. Hori da nahi duena eskuinak. Beraz, eskuinari zaplazteko bat emateko modurik onena hori da eta ez da egia gauzak ezin direla aldatu. Guk frogatu dugula uste dugu, frogatzen ari garela toki guztietan, herrietan ere frogatzen ari gara. Eta nekatuta egotea edo dezepzionatuta egotea politika konbentzionalarekin erabat ulertu dezakedan zerbait da, noski baietz, baina guk ez dugu politika konbentzionala egiten, badago beste modu bat politika egiteko guk egiten duguna hain zuzen ere, buelta bat eman diezaiola, ze etsipenak azkenean dakarrena da lasaitasun geldo hori gauzak besteen esku uzte hori eta politikaren alderik txarrenari auspoa ematea. Hori da lortu nahi dutena eta hori da bidaltzen ari diren mezua eta mezu horren preso ez izatea. Eta gero bestalde batetik ere, nekatuta egon gaitezke guztiok eta momentu bitalitan ere egoten dira, ez? Bizitzan zehar egoten dira egoteko momentu batzuk edo ez dakit baxuago zauden momentuan, hobeto zauden momentu horietan, baina nik beti pentsatu izan dut hemen herri hau, herri honek erronka izugarriak egiteko aukera izan duela, egin izan duela, baldintzarik txarrenetan ere. Eta hori izan dela, gertatu baldin bada, ikastolak, kooperatista mugimendua, hainbat eta hainbat lorpen egin diranak herri honetan eta gizartearen, herritarren lorpenak izan direnak,
ba, etxi ez zutelako izan zela, ez? Eta etxi ez bazuten momentu latz haietan hain zaila zegoenean euskeraz hitz egitea eta ikastola bat sortzea eta gauza guztiek orduan etxi ez bazuten horregatik gara gaur garena, ez? Beraz, nolabaiteko nik uste, nolabaiteko ni behintzate zordun sentitzen naiz, ez? Beste belaunaldiekiko. Eta uste gizarte bezala eta herritar bezala, herri honek erronka asko ditu eta mundu globalizatu honetan gero eta erronka gehiago eta zailagoak izango dira, ze herri txiki bat gara, azken finean, baina guzti horri egiteko ez, hala, luxuzko zerbait da, nekatu gaitezke denboraldi batetarako ezin gara nekatu betirako inolaz ere ez. Aurrera egin behar da eta aurrera egiteko modurik bakarra, nik ezagutzen dudan bakarra hori da, ez pauso bat bestearen atzean ematea, beraz, nekerik ez, nekeak, nekatuta daudenak momentu batean atxeden har dezatela, baina berriro jar ditzatela pauso guztiak bata bestearen atzean eta horrela aurrera jarraituko dugu. Oso ondo, argi dago Euskal Herriak izan duela beti gaitasuna aurrera egiteko eta orain ere egingo duela. Beste galdera bi interesgarri jaso ditugu. Batetik, politika klimatikoei dagokionez zein EH Bilduren proposamena eta bigarrena dagoeneko lau urteko esperientzia horretan zeintzu diren pertsonalki zein politikoki ateratzen dituzun irakaspenak eta horiek zertarako balio duten. Bai, bueno, transizio ekologikoari buruz neurriak hartu beharreko kontua da daukaguna. Eta neurriak hartu behar dira erakunde guztietatik eta baita ere norberaretik hasita, ez? Gauzak aldatu daitezke txikienetik handienera ere joan da. Lege bat babestu genuen, transizio ekologikoko legean babestu genuen. Beharrezkoa da, neurri gehiago hartzean igogoratzen naiz beste elkar Elkarrizketa batetan, orain komentatu dut pandemiak zer nolako eragina izan zuen eta hori komentatuz. Hor, nik uste momentu batean kontziente lagundu zigula, kontzienteago izateko zer suposatzen duen munduaren aldaketa bat. Eta mundu aldatzera doa, eta okerrera dihoa ekologikoki begiratuta, zerbait egiten ez badugu, ja berandu goazela esan dugu, denborarik ez dago ja, eta ez badugu serioski hau planteatzen, ba, urrengo belaunaldiak eta oraingo belaunaldi gazteak, ba, gogorra izango duzute dana, ez? Nik uste tamalgarria dela, oraindik nola ez garen jabetzen zer gertatzen ari den, ez lehengo urtean. Orain dela bi urte, hiru urte, Himalaiako glaziarretaz hitz egiten genuen eta esaten genuen han aldatzen ari zela ja, emanten ari zela aldaketa klimatikoaren ondorioak eta eraginak, baino lehengo urtean ja hementxe bertan izan zen, ez? Alpetan izan genituen. Eta horrelako zantzuak ikustezinak zirenak orain dela ezain beste, orain ja evidenteak dira. Hor pausoak eman behar ditugu, pausoak eman behar dugu denon aldetik eta plangintza sakon bat eta arduratsua izan behar da. Mahai gainean jarri behar den zerbait da, nik uste beste gai batzuetan bezala jarri dugula proposamen bat eta txikitik handira hasi behar den proposamenak direla. Eta Euskal Herria Bildu jarri du plangintza, energia berriztagarriak behar ditugu eta energiak hemendik bertatik sortzen hasi behar dugu. Ba, kontu handiz eta ardura guztiarekin egin behar den zerbait da, baina arazoei aurre egin behar zaie, ez du balio beste aldera begiratzea eta ez zer ez egitea, ez? Ba, jarri behar da mahai gainean, eta nik uste Euskal Herria Bilduk egin duela, planteatzen duenean aldaketa estrategiko bat eta zein bitartekoak behar direna, ze herri txiki bezala ere iraun nahi baldin badeu, ezin gara dependenteak izan orain garen bezala, energia iturriak agortuta daude eta guk ere gure konpromisoak eta lana jarri behar dugu, ez, mahai gainean. Eta bigarren galdera,
ez nahi gogoratzen zen izan den, bigarrena barkatu. Irakaspenak, lau urteko ibilbidearen ostean, pertsonalki zein politikoki, ez da, ateratako irakaspenak eta horrek aurrera begira zelan baliatu urrengo legegintzaldian. Zerrikito guztiak aprobetxatu behar ditugula herriaren alde. Hori da ikasi dudana. Ikasi dut ere ezinezkoa zirudiena, ze gogoratzen ari sartu ginenean, ba bueno, bazirudiela lehendabiziko momentuak izan ziren, PSOE bazirudien Ciudadanosekin egin nahi zuela, akordio bat, en fin, gauza beste modu batetara izan zitezkeen, ez? Orduan, baina guk ez genuen etxi eta uste dut zerbait ikasi baldin badugu lau urteotan izan dela dauden zirrikitu guztiak aprobetxatu behar ditugula herri honetan aurrera pausoak lortzeko eta gure herritarren bizitzak hobetzeko aukerak aprobetxatu behar ditugula. Nik uste dut horrela egin dugula lau urte hauetan eta hori izan dela irakaspenik onena. Ez zinezkoa zirudien gauzak egin daitezkela eta bide horretatik jarraitzea. Oso ondo, ezinezkoak ere egin daitezke eta apurka-apurka amaierarantz joan behar gara. Ernaitik ere aldarrikatu nahi dugu uda honetan jai herrikoietan anen moduan egon daitezkeen eraso ezberdinei aurre egiten diogun moduan ere uztailaren 23an bozkatu eta EH Bildu bozkatzeko. Bai eskuin muturra gelditu eta eskubideen defentsa egiteko, baina baita ere Euskal Herria behar duen burujabetza prozesuan eta eskubideak gure ganatzeko prozesuan aurrera egiteko. Eta honekin, Mertxe, azkenengo hitza zuri emango dizugu, elkarrizketa hau izteko, eskerrik asko ere ematea zuri eta esandako, azkenengo hitza zurea da. Bai, ba, eskerrik asko zuei ere, nahi aukera hau emateagatik, eta lehen pandemiaz hizketan hain itzanean, gogoan izan dut momentu batean, ba, gazteek nolako ejemplua eman dezuten, ez, pandemian. Askotan ni gogoratzen naiz, han ginala Madrilen, zenbait momentutan kriminalizazio kanpaina batara ere iritsi ginala gazteekiko, nola baite ardura gabeak eta hainbat erantzunkizun gazteengan usten zituztela komentarioekin eta alderdi batzutako ordezkariek eta betidanik guk ere horren defentsan, gazteen defentsan atera ginala momentu horretan ere eta espreski behin baino gehiagotan esan genuela ze guk ikusten genuen hemen Euskal Herrian zian gazteak konprometituak pandemiaren erdian zarrei laguntza ematen auzolanean eta ekimen solidarioak behin eta berriro planteatzen, ez? Hori bizitu izan dugu eta nik uste dut harro egon gaitezkela heldu garenok, ja? Ba, gure gazteengatik. Hoixe da, nire mezua. Eta ondo izan eta animatzea jende guztiari eta nolabait bai eskatzen dizuetela ba gazteak kontziente izatea bozkak ze importantzia duen herri honetan etorkizunerako eta orainarako ere. Azken finean oraina da geroa hemen ere. Eskerrik asko Mertxe eta eskerrik asko entzuten egon zareten eta ikusten egon zareten guztioi. Hemen utziko dugu eta orain hauteskunde kanpaina honetan guztion artean EH Bildu indartzeko.